Kaixo, Jane, geratu zehora irirekin? Kontatu behar dizu zer okatu zaidan. Bale, 5 minututan plazan, Aimarri esaiozu mesedez. Agur! Kaixo! Kaixo! Zer kontatu behar diguzu? Begira, mutil batekin hitz egin dut, marka alditzen da. Baina hori arriskutsua da. Baina, mutila iruditzen zait. Baina ez duzu ezagutzen. Nire bizitza da. Baina hori ez du kentzen arriskua. Ja ikusten dut zer nolako lagunak ditudan. Kaixo, Jane, etorri berriro plazara Aimarrekin mesedez, orain baitera larria. Interneta ez da joku bat. Oso arriskutsua izan daiteke. Kontuz egiten duzunarekin.